Hondarribian, Iger lurmuturrean, mendi, kai eta ontzien artean, itsaso zabala da nagusi. Eta begiak isten badituzu, balea arrantzan zebiltzanen oihuak eta arpoiaz jotzeko lasterketak irudika ditzakezu. Germán Melville idazleak ezin hobeto ekarri zituen literaturara balearen edo zeroiaren arrantza eta epika. Juan Garzia itzultzaileak euskarara ekarri berri duena. Historia mardula izango da, eta ari asko, eta kontakizun asko, eta pertsonai asko, eta simbologia asko idatzi da liburuari buruz. Bai, ikaragarri. Esplikazio era askotakoa, eta gehienetan, eta honenetan, ematen duten esplikazioa da, ez konformatu entzun dezun esplikazioarekin. Ez irakurri izazu zeuk, eta zeure ondorioak atera, ze. Hainbeste eta hain alde diferentetatik. Ze, azkenean, simboloa eta iziten da, baina batzuk alegoria hartzen dute, eta balea ez dakiz zer dela, eta ez dela, alegoriak dira gauza itxiak. Zatezu da, modu berezi batean, irudizko batean, baina gauza bat adierazten da. Eta simboloa berriz irekiak dira. Balea zuria, argitaletxeak dakar balea zuriaren historioa. Bueno, gero pixkat orraztu zuen profesional batek, baina azalaren ideia neria zen. Zuri beltzean nahi nuen irudirik gabe, ez barruan, ez kanpoan, lana letra, berez hasieran atea zen bezala. Gero gertatzen dena da, balea zuriak berak daukala, ematen du kondenatuta geundela, elkarrekin lan egitera. Eta hor gelditu da, ematen du bera dala ilustrazioa, liburuarena, baina ez editorialarena da. Editorialaren, bai, irudia da. Moby Dick irudi barik sorreran, hori dalako, Melvillek egiten duen lanabe bai, ezta? 1851 urteko liburua, eta kontatu eta hitzez, honelako historio mardul bat kontatu, irakurleari. Historio orokor bat bidaia bat da. Azkenean bidaia ezaguna dana, askok ikusia izango dute filma, Houstonen film hori, baina hor historioa da, baina gero hontan beste gauza asko daude. Historioa azkenean da intriga, moduko bat, ari bat, eta hemen berriz, pazientzia uki behar dezu, ze ari horretan, batzutan zoaz gora, bestean bera, bestean parentesi batean, eta hori, eta pixka bat, batetik ere, beren viajeen antzekoa da. Ze azkenean, zu balen bila zoaz, baina igual 3 eta 4 urte pasatzen zuten, bidaia bakarrian. Eta hori, etzian denbora guztian ari baleak eizatzen. Eta, denbora asko, bestelako lanetan, eta hori, eta, gero, hortaz aparte dauden pentsamentuak, gero jende askok aipatzen du, kritikari askok, arrazoi guztiakin, da neuket esaten dut, prosa bera ere poetikoa da. Pasarte asko, paisaiaren deskribapena, eta bar. Atera ditut, batzu zenbat aldiz agertzen diren hitz batzuk, eta asko dira, hor dauzkat apuntatuta, baina asko dira. Rolling esate baterako alegia, ura itsasoa, ontzia noski, baina mugitzen den, kulunkatzen den ozeanoa. Eta ozeanoa hori hartu diteke bizitzatza, ze azkenean gizarte oso bat dago itsasontzian, eta novela bera ere, pixkat mundu osoaren ikuskera, zabal, ez da nola esan, ikuspegi askotakoa. Ni, Ismael, eskifaia horretako bat nintzen. Ene oihuak gainerakoekin aireratu ziren, enezinak bat egin haienekin. Eta ozenago egiten nuenik oihu, eta gogorrago mailuka josten neure zina, harimako ikaragaitza zelata. Juan, abentura handi baten murgilduko gara, liburu hartzen dugunok,
itzulpena, eta honelako liburu mardul baten itzulpenak egitea, dakien beste lagun bat ere batuko zaigu, bere ala elkarrizketara. Bai, esan dezagun garbi. Irene Arraraz, Berriako zuzentzaile eta estilo zaintzaile taldeko kide, eta azken aldian itzultzaile ere bai, eta bultzatzaile ere bai, eta eragile ere bai, gauza askotan gero hitz egingo dugu. Abentura esan dugu, abentura liburua, bada liburuko estereotipotako bat, abentura liburu bat dala. Bai, ia. Behar bada bertsio gehiago daude laburtuak, osuak baino. Jendeak pentsatzen du zea dala. Balea handi bat eta tipo batek harrapatu nahi du, eta hoxe dala. Orduan intriga bat. Eta, filma bera ere jende gehienak erreferentziatzea daukana. Ni jaio berritan egin zan pelikula, John Hustonena. Hori ezautzen du jende gehienak. Eta hori ondo dago bere horretan, baina hori bai dala, abentura film bat, baina esango nuke liburuaren parteik handiena galtzen dela, eta espirituaren hiru laurdenak ere behar bada galtzen direla. Ez da, hori hasteko Moby Dick ez da agertzen lehenengo kapituluetan, lehenengo itxasoratzeko 21 kapitulo pasatzen dira, gero agertzen da Hap handik kapitaina, handik 40. kapituluan, eta Moby Dick oendik harago, eta gero Moby Dicken bila dabiltza, eta azkeneko 3 kapituluetan arte ez da agertzen. Orduan, pelikulan gehiena esan ditudan pasarte horiek dira. Egiten duzu, hitzaurre oso argigarri bat bai? Saiatu naiz. Testuinguruan kokatzen, egilea nortzen esaten. Bai, batez, kezka batekin, da aipatzen dut, zehazki, liburuari buruzko bibliografia eta, iruzkinak dira izugarriak, ikaragarri, ez dakizen bat, milaka orrialde izango dira, eta zuhurrenek esaten dute ez interpretatzeko, Melville bera ere haserretzen zen, entzuten zuenean, alegoriatzat. Alegoria bat gauza itxi bat da. Zerbait adierazi nahi da, eta modu zeharkako horretan adierazten da, baina gauza jakin bat. Eta hemen dago simbolismoa, o simbolismo pila bat, eta horiek irekia dira. Orduan, saiatu naiz, dudan egon nintzen, hitzaurrearen partez atzetik ematea epilogo modura, baina uste lagungarri diela gauza batzuk aurretik, eta gero propio esaten dut, bakoitzak atera behar dituela ondorioak. Ambigutasun osoa dago, eta oso poliedrikoa da liburua, interpretazioak egin dia milaka, eta gero bakoitzak berea egin dezala. Bestela, bai, pixkat lagundu nahi izan dut, personaiak zein diren, pixkat kokatzen, garaia ere kokatzen, eta batez ere, oraingo gazteenentzat, abisatzen, etzeola telebistaik orduan, zinemarik eta olakorik, dana letraz. Oharrak mundu zarraz, irakurle berrierentzat. Hori da, dana letrak egiten zuen. Eta orduan, ez dakit, tribu hortakoak ez dakit zenbat gelditzen geran, baina, posten naiz tarteka gazte batzuk ere, esaten diatelako irakurri eta ondo, gelditzen da jenderen bat oraindik liburuak irakurtzen dituena. Letratik zehatzen duena, bizi dituena historiak eta historioak. Zer da zuretzat, Juan, Moby Dick? Dinot, gaia esan diguzu, baina... Zer esten, esango du bazpa ere, jende asko hori da beste kontu bat. Bibliako referentzia pila dago, baina ez dira literalki bere egite ditunak. Melville gizartea, nantuketekoa, baleazalen lekua, kuakero sektako jendea zan, kristauak, eta Melville etzen kuakeroa ere, eta hori beraz, badago distantzia bat, baina erreferentzia nagusia garbi dago hori izan dela gure kulturan.
eta hori daude. Eta hortik ere behar bat jende asko egin ditu interpretazio espiritualak egin ditezke, baina religiosoak oso arriskutsuak. Eta era berean egin da esate baterako, Moby Dick otedan jainkoaren irudia, baina balea, ez da? edo dan monstruoi gaundienaren, natura satanikoarena, bueno... Leviatana gizartea, auskalo, edo zer? Hori, religio baino gehiago pixkat, hau oso teknikoa daitza, baina norbaitek behiratu nahi du gnostikoen kontutik zegoen nahiko gertu, alegia mundua dezifratu egin nahi zuen. Mundua dezifratzeko lana. Eta mundua ozeanoa da, gizartea itsasontzia, eta batez ere naturaren zera hori itsasoa bera betik kulunkatuz doana, eta handagoen animalirik handiena. Nik aukeratutako liburua, alde batetik Karmele Jaion Maitasun kapitala aukeratuet, alde batetik emakume baten historia edo emakume desberdinen historia kontatzen ditu eta benetan oso gomendagarria, errexi irakurtzekoa eta iruditzen zait etxeko apaletan eduki beharreko liburua dela. Eta bestalde, egin nahiko nuke aipamen berezi bat ere, hau berriz erderazko liburua da, idazle euskalduna da eta novela beltza da, historia sartzen du, Miranda Olan kokatuta dago eta egia da oso historia interesgarria da. Lehenengo momentutik harrapatzen zaitun historia kontatzen duanek eta benetan idazle gaztea eta oso ausarta iruditzen zait eta horregatik egin nahi nioke aipamen berezi bat. Pertsonaia ezberdinak esaten gabiltz, eta pertsonaia bakoitza bere estereotipoarekin, bat kontalaria izango da, bat kanpotik begiratzen diguna, besti esandakoa, arpoilaria, zentzuz dabilen estarbak gero kapitaina apurtxu bet zentzua galdu, eta hanka ere, baleak erauzi ziolako eta bar, badago hor, dinot? Bai, itsasontzia gizarte moduko bada, proletario pila bat dago bertan, batzuk kartzeletatik igesi, beste batzuk etorkinak, arraza askotakoak, lurralde askotakoak, marinel soilak. Gero daude, pixkatoien buru egiten dutenak ere, hori ere badago nahi bat mundua irudikatzeko. Arpoilairiak dira, horietatik horren gainetik daudenak, eta paper berezia dutenak, bakoitzak bere traineruan. Eta, bat da indiarra, hango indiarra, beste bat beltza, eta beste da kuikuek hori Indonesia inguru horretako zera, edo Java ingurukoa edo. Tardun, arraza desberdinetako, eta nolabait esateko basatiak edo. Badago hor kristandadearen gizartea eta gero bestea. Eta gero, hoien gainetik ja dira ofizialak nolabait esateko. Horre, hiru dira, hiru jarrera existentzial eta moralek eta dauzkatenak, bat oso arduratsua, beste bat beti hor dabilena broman, eta tartekoren bat, beste bat esasola. Eta gero, danen buru da Ahab, esaten da inglesez, kapitaina, danen buru, hankaba faltazuena, hain zuzen ere, Moby Dickek kendu ziolako. Itzabru horretan, Juan, besteak beste, zure miresmena egileari aitortzen diozu, bere jakintzari, eta, esaten egon garana, zenbat jenderen aipuak hartu dituzun, Shakespeare aipatuko zaigu, Borges aipatuko zaigu, esandako hasierako aipu hori, ezta? Zenbat jendek idatzi duen baleari buruz, balea arrantzatzeak, zekarren aberastasuna guzti hori, eta testuinguruan jartzen diguzu, 19. mende hasierak erdialdeko liburua da, gero handik urte batzutara, lehenengo petrolio putzu agertuko zen, baina aurretik hau zen aberastasuna. Bai, dudarik gabe. Bai, hori zen. Eta hortik hasi zen, hain zuzen ere, Estatu Batuen loraldia, bera egin zen nagusi. Osea, lehenago holandarrak eta ibiliak ziren, industria horietan inglesak eta, baina ja gain hartu zuten hori, Estatu Batuarrak, hori, beste melting pot hortan bai dagoela, toki guztietako jendea han bildua, eta, hoixe da, produzioik handiena, eta izuzen ere,
etxeak eta argitzeko erabiltzen zena olio hori izan. Eta garai hartan, aurrerapenik handiena zen olioa bera egiten zutela itsasontzian. Ze lehen hau inbertzan, arrantzan, da gero nonbaiten gelditu, eta hango labeetan oliotu, eta hori, eta hauek zian, eta bidaiak zian, bataz beste 3 urtekuak edo, mundu guztiari buelta eman da. Günther Andersen gizakiaren obsolesentzia. Gehien azpimagatu dut, ideia oso importanteak badituelako, bigarren mundu gerla ondotik eta holokostoa ezagutu duen mundu horren segidari buruz. Nukleara, ekologiaren gaia, jendearen balioa, nola bat-batean kontsumo gizartean obsolesenteak bilakatu giren. Hori guzia aztertzen du eta biziki galdera sakonak eragin dizkit. John Klassenen This is not my hat aurrentzako, edo album ilustratua aukeratu dut, iruditzen zaidalako aurrentzako novela beltz zoragarri bat. Arrain txiki baten istorioa kontatzen du, lotan dagoen bitartean arrain handiago bati kapela lapurtzen diola eta konplizitate handia sortzen du irakurlearekin eta ez usteko amaiera batekin bukatzen da. Bitxi asko irakurtzen ditut oso liburu bitxizalea naiz, esango dut itzuli nuen bat, da Adam Bodor izeneko idazle hungariar bat da, eta harek idatzi zuen besteak beste Artzapezpikuaren bizita, eta euskarara ekarri nuen hain zan bitxia, hain zan ulertezina, hain zan kontrola ezina, itzuli nuela horretarako. Ikusteko idazle horrek ze baliabide erabili zuen horretara heltzeko, ez? Eta, emaitza, nik uste dut, euskeraz ere nahiko iluna, nahiko bitxia eta nahiko deigarria dela. Sasoi hartan, zilaba Artzapezpikua hirira etortzekoa zenez, hil edo bizikoa zen inguruko jendilajea atzematea. Batetik bestera zebiltzan gaixo haiek batez ere. Ordainsaria irabaziko zuen, harrapatzen zituenak. Juan, ez da Melville itzultzen duzun lehen aldia? Ez. Hain zuzen ere, Melvillekin estreinatu nintzen itzulpen literarioa mundu honetan, eta hain zuzen ere, Angel Lertxundik enkargua eman da. Gauza asko dizkiot zor, ez da hori bakarrik, baina besteak beste hori. Berak esan zian, Bartleby eskribatzailea zaiteko, eta, liburu askoz laburragoa da, idazkera normaltsuagoa da, naiz liburuak berak bere misterio bereziak badituen, eta oso ezaguna eta oso zabalduan munduan, horrek ere, badirudi euskeraz ere utzi degula liburu horrekin esaldi bat, jendearen ondarea dena, aukeran nahiago ez, famatua personajeak esaten duen hori. Eta horrein hasi nintzen, oin dela gutxi egin nuen, ez dakiz zenbat urte pasaziela hori itzuli nuela, 25 urte edo, eta hori berritzeko eskatu ziaten editorialean, eta gauza desente aldatu nituen, ze gure bidea egin dugu, euskerak eta guk, eta, lan desente eman zian. Eta lehenengo horretan enkargua eman zian, eta azkeneko horretan ez, baina handuk, Angel Lertxundik asko idatzi du itzulpenari buruz, euskal itzulpen literari buruz, oso itzultzaileon lagun eta kide da, eta liburua bereziki horri buruz idatzi zuen, itzuli zuzu begiak, eta hor botatzen du, besteak beste botatzen du, lukela hil nahi Moby Dick euskeraz ikusi gabe. Eta holako desafio horik euskaldun bati ez zintzaio bota. Orduan, horrekin pixkat hasi nintzen, gogoan nuen lehenengo kapituloa batez ere hiltzatu eta gelditu zitzaela txikitatik ez gaztetatik,
Eta, bueno, hasi nintzen lehenko, eta proba bat, behar bada hori baino lehenago, desafioa baino lehen. Eta hola hasi nintzen da, egin duenean inguruko batzoi irakurri nien, eta, bueno, ematen zuen, zela zerbait, eta, bueno, hor hasi nintzen. Denbora pasa, beste batzuk izgurutzatu egite dituzten bezala, esaldi, ezinezko esaldi horiek itzultzen. Plazerra esan duzu ezinezko esaldi horiek euskarara ekartzie, desafio berbona izango da. Hala ere, Irene, hiru altxor daudela, liburu honetan, esaten zen aurkezpenien eta bebai, Melville bera, euskarara ekartzie eta kontatzen den historioa izatie bebai, badituela, bueno, gauza asko liburuak desafio ederra itzultzailearen zat. Izugarria, sekulakoa. Ez zaizu gertatu Melvilleri berari bezala, ez? Esan nahi dut, bukatutakun, ez zaizu gogorak etorri aukeran nahio, ez? Zenberak hola, lehenengo hau idatzi zuen, Moby-Dick, eta gero Bartleby. Zer ikusia daukan. Bestea guain metafizikoagoa da, behar bada. Ez. Bueno, hori, a ber, erretiratu ere naiz azkeneko urteetan, hasi nintzenean oendik nengoen, baina eta, bueno, baina renon bizi nintzen, neukanola zer egin bereziziarik, eta nik oso ondo itzultzen, oso ondo pasatzen dut. Itzesan amolderako liburu bat dudarik gabe Gatakatanaren edozein liburu da. Aukeratuko dut La Escala de Moss liburua. Berak ja espoken gorra egiten du Itzesana poesia. Eta asko gustatzen zait bere estiloa. Eta gero badago beste arlo bat edo beste genero bat dela dramaturgiarena ere hurbildu daitekela pixkat espoken gorrera. Eta Alberto Cortesen lan aukeratuko dut. Los montes son tuyos. Asko gustatzen zaizkit biografiak, jakitea jendearen bizitzari buruz modu literario batean. Eta badago liburu bat bereziki asko gustatu zitzaidana, Tara Westovertena, deitzen dela Una educación. Eta bere bizipenek asko hunkitu ninduten, eta individualetik kolektibora eramaten dut hori da, Itzesanak egiten duna. Beraz bere biografia. Apalategian faltan botatzen dut asko, txoko bat, bereziki album ilustratuentzat eta komikientzat ez ditut nahi bezain beste. Eta badago liburu bat bereziki familia txikia deitzen dena, iruditzen zait oso soila dena, oso simplea, baina ederra, eta hori da zailena, zerbait txikia egin eta handia bilakatza, orduan familia txikia. Badago askotan aitortzen ez dudan gauza bat dela oso liburu frekiak direnak edo soziologikoak, historikoak eta irakurtzen ditu dela eta gainera askotan azpimarratuz eta oso sakon irakurtzen ditut buelta asko ematen diet. Eta hori ez dut aitortzen oso xelebra izan daitekelako eta badago album sorta bat, entziklopedia sorta bada, deitzen dela El libro de, eta izan daiteke fisika, soziologia, mitologia, eta nire gustatzen zaidan gehiena mitologiakoa. Plazer handiena zein da, dinot, bat eta bestie, onelako lanetan sartuta, bakoitza bere esparruan bebai, zein da plazer handiena, zein da esan duguna sufrikariorik handiena, apurtxu bet gero hasi garralako esaten hasieran joan, bueno, hor gero badatozela zuzenketak eta zuzenketa asko dago egiteko, eta ze sasoikuen kontutan izan da gehiago oraindik. Hemen gaude bi espezialista zuzenketetan. Bai, zuri ez zaizu batera gustatzen, niretzako ez da hain fase lesatxe egina. Lehenengoa lanean eta beti astoa esaten dioguna, bueno, horrek behar bada emate izu alako txinparta bat, ez, pentsatzen duzu, lehen euskeraz ez zegoen testu bat, aztezea ikusten, ez, zutzako, hau, pentsatzen dut, izango dala sekulako poza eta postbidea, ez? Konkistatzen dezula zerbait euskararentzat, ez? Euskal irakurlentzat. Hori da, ez? Baina hori esaldiz esaldi. Bai. Eta puntu erotiko hori, ezke lehenengo partea erotikoa da. Hori aizea hortaz jabetu nahi dezu, ez? Desio zela bat dago eta desafioak lotuta dagona, eta zuzenketa berriz, karga profesionala da, nola baita esateko.
Bueno. Niretzat bintzat. Klimaxa ere izan liteke, pentsatzen duzu, joño, urbiltzen nahi naiz, nahiko gertu nago. Honek balio du. Osteko zigarroa, ez? Osteko zigarroa. Hori da. Erdian zaudenean, eta indik, erdia falta, edo amaitzen zauzenin ezin amaitu edo bai, zein da prozesu, oso prozesu luzialako urtei buruz berbetan ari gara bai? Bueno, intuizioa izan nuen, eta ondo ustez onura handikoa, izan zen ez egitea dana segidan, baizik saltaka. Egin ditu lehenengo kapituluak, gero hasiera xamarrean egin nuen bukaerakoa, ez pare, indarri gabe iriste oten nintzen, eta gero, bueno, horre zeukan problematxoa zen, itxuraz gustokoen direnak aukeratzen dituzula lehenengo. Eta gero gelditzen direla betegarritzat edo jende asko betegarritzat jotzitunak. Gero gertatzen dena da, benetako, itzaurrean esatetan bezala, benetako irakurzaleentzat, literatura zaleentzat, perlarik bitxienak batzuetan gutxien uste dezun zatian daudela. Gero kapituluak ere ez dira askotan izaten dien bezala dana berdinak. 155 dira, batzuk dira orrialde erdikoak, eta beste batzuk 4-5 orrialde, bat dago erdian luziagoa. Alia ez da tipikoa alde hortatik ere, Dickens eta horien garaian da, garai hartan zen intriga eta entrega. Osea, intriga bat zegoen, lineala jarraitu bertzana, suspensian utzi bertzen duna, eta orduan entregaka. Iristen zen, itxasontzian iristen zen Londresera, eta zato badator segida. Hori. Eta hemen intriga eta entrega esatetan bezala, lasai, intrigari gabe, dana baldin bakizu ez gertatuko dan, liburua berdin funtzionatzen du edo hobeto. Eta estilistikoki eta formalki ere oso diferentea dira, batzu dira oso entziklopediak. Beste batzuk filosofikoak, beste batzuk religiosoak, beste batzuk antzerki zatiak ematen dute, artea, zan nahi dut, zuretzako ere formalki ahots bat harrapatu eta beste harrapatu, bueno, hartara saltoka egiteak zentzua ere izan zezakentze. Bueno, ahots hau harrapatuko dut eta zati hauek egingo ditut, ez? Bai, batzuk oso desberdinak dira. Itzaurren esaten diguzu, novela bat izan arren, dinot, poetatzat hartzen zu. Hori ere bai. Melville eta Shakespearen zentzuan behi sortzaile, dinot, eurek sortu egiten dituzte berbak, eurek sortu egiten dituzte baina hori, baina Irenek dioen horretan txertatua. Ze kapitulo batzutan ez da horretako lekurik. Osea, da, balei buruzko zailkapen, ensaioa da, antzerkia da. Erretorika hitza jende askorentzat zentzu peioratiboa dauka, baina, bueno, ez dago gauza jatorragorik erretorika baino, ez dago hizkuntzarik, komunikatzeko estrategia da erretorika, eta hortarako ere da manual bat. Osea, dauzkazu erregistroak eta generoak hor bertan bilduta, eta horrek berak ere ematen dio, linealki irakurtzen badezu ere, variazio bat. Pazientzia hori baldin badezu, baina pazientzia, itzaurrean ere badiot, pazientzia behar zuten 3 urtean ere, ez? Marinelek, noiz biztaratuko zan balean bat, etzan eguneroko kontua, eta batzutan kalma osoa zegon, ezin aurrera egin, hori, pixkat, dana ez da aurrera egitea, eta, bueno, alde hortatik ere, nik uste, badagola efektu hori. Liburuak berak imitatzen du bidaia, eta hor zaude, ozeanoaren erdian da ozeanoaren gora bera guztiekin. Kaixo, nintza naiz eta gaurkoan Lua liburua aurkeztuko dizuet. Lua ikasle fina da, idazlanetarako esku finekoa eta langilea. Lagunek ere ez dute bere inguruan esateko ezer txarrik. Alaia, bihotzonekoa eta lagun zintzoa dela diote denek. Koronavirusaren ondorioz, debekuztu eta daude herritarrak, baina Luak eta haren lagunden uxuek festa bat antolatzen dute beraien lagunden, Noelen urtebetetzea ospatzeko. Baina festa modura hasi zena egundoko iskanbila eta tragedia modura amaitzen da. Lua, hilik agertzen da, festa ospatu zen eraikinaren 2. solairuan. Liburua oso arina eta irakurterraza da. Liburua hasi orduko kolpean heltzen dio arazori eta honek berehala harrapatzen zaitu. Liburu honetaz gutxien gustatu zaidana,
pertsonaia batek bukaeraldean egiten duen ekintza bat da. Honek amorru puntua sorrarazi zidalako. Baina gehien gustatu zaidan gauzen zerrenda oso luzea da. Lehenik eta behin gaia. Gaztaren inguruko gaia izanik, gazta askori errezago iritsi dakiokela pentsatzen dut. Gainera, pertsonaia nagusia hasieratik hiltzea oso puntu originala iruditu zait. Eta ari beretik, hiltzailearen misterioak irakurketan berehala harrapatzen zaitu. Zerrendak luze jarraituko luke, baina zuk deskubritu behar duzunez misterioa, harrezazu liburu askutan, eta murgildu zaitez irakurketan luaren itzalak zu harrapatu erte. Nola prestatzen da itzultzaile bat? Dinot, sasoi ezberdinetara joaten zarete, leku ezberdinetara joaten zarete, herrialde ezberdinetara joaten zarete, zeozer jarri behar da, dinot, zuen aldetik be bai? Bueno, batez ere Joanek bere esperientzia, bere jakintza guztia, urteetako lana, eta gero dokumentazio lana ikaragarria, olako, liburu hau erreferentziaz betea dago, zuk esan dezu lehen, milaka eta milaka liburu daude, liburu honi buruz. Orduan, bueno, zure itzultzaile esperientzia zoragarri horretaz gainera, espezifikoki honetarako pentsatzen dut asko dokumentatuko zinela eta asko irakurriko zenula. Ni naiz oso dokumentatu zalea, nire lanetan, baina bueno, nik alako lanik ez dut egin. Ez dakit, imaginatzen dut, zurea ere obsesio bat izango zala, jafena bezala obsesionatuta eta ibiliko zinela urteetan. Baina, bueno, bigoz esan baritut, bueno, humiltasunez esaterik baldin badago, nahiko errenazentista naiz, ez aktiboki, ez dut balio arte guztietarako, baina pasiboki bai, gauza asko interesatu izan zaizkit beti, baina gero esan behar dut berean oso asistematikoa izan naizela, behar bada horrekin lotuta. Saltza guztietan ibili, eta batetik liburu batetik bestea tiraka, ez daiz bate sistematikoa izan. Eta beste kide batzuekin konparatuta, dokumentazio lana eta baditu lan batzuk, irakurri barituzte obra guztiak, egile horrenak, inguru eta zera. Nik indar erotiko hori gorde nahi dut, eta itzulia ala, ikuste detanean hemen zer da hau, nola doa, eta hortik gehiago, eta hor egiten denik nerea. Eta gero, hori teoriko kultur esaten dutena, itzultzaile baten bertuterik handiena jakin mina da. Jakituria baino gehiago jakin mina. Sekula ez dakizu hurrengo liburuak ze eskatuko dizun. Ezin dezu aurretik euki jakituria zabal hori dana, baina bai jakin mina. Hor tokatu zaizunarekin, implikazio hori bilatu eta... Bai, horregatik da, zaila automatizatzen gure lana, naiz eta saiatzen diren, baina benetan olako lan bat egiteko, esaldi, ahotsak, personajeen ahotsak oso diferenteak daude. Denetik dago. Paragrafotik paragrafora, bueno, ni nahiko harrituta geratu naiz, paragrafo eta esaldi batzuen, nola esango nukenik, olatutasunarekin edo uintasunarekin, ez dakit fonosimbolismoa dan, edo zer den, baina hori... Simbolismo bat dago sintesian bertan, paragrafoa berak, bat neukan, gero nahi balimazu irakurriko dizuet, kontatu dezen bat dia, baina dia bi orrialde oso formato horretan, azten dana, naiz, uste eta 11 ititula. 10 edo, eta gero 11 garrenean, beste forma batean biltzen du, eta gero 3 lerroko zera bat. Naiz horietanak izan, hala ere, hori da balearen zuritasunari buruzko kapitulo famatu horretan agertzen dena. Atal liluragarrienetako bat. Eta asko postu nahu olatu eta zera hori zera, paragrafo ozeanikoak dira. Eta bueno, alde hortatik egia da, hori erresago da eskarmentuz, teknikoki, esaldiak nola kudeatu, kasu honetan, kasu berezia zan horregatik, euskarak ez du joera berezia, esaldi luze
korapilatu, subordinazioz lotuak egiteko. Baina, bueno, alde hortatik bai balio duela eskarmentuak lehenago itzuli izanak, beste kontu batzuk naiz desberdinak izan. Orduan hor bai, baina hemen beste, eta gero, personajeak ere, zatezu, klaro, behar dezu filosofiko hortan, bera poetiko ozeaniko jartzen danean, eta gero marinelak ari dienean, edo besteak ari dienean, nola idean, lagun arteko izkeran, zera teknikoan, laburdurekin, zeinekin hitz egiten duen, badao tratamentu arazo bat ere, kuakeroek erabiltzen zuten gure itanoaren antzeko forma bat, horrekin zerregi. Espainolez daude ez eta ipatu, eta beti gustatzen zait aipatzea, hasieran zeuden bat Egoan Ameriketan egindakoa, eta beste bat 75 edo, Espainian egindakoa. Eta hori daude 18 bertsio, osoak. Zan edot, ino ez dala konforme gelditzen aurreko bertsioakin. Ni ere desiatzen nago, atzetik datorren batek, konpondu bezala nik hor... Liburu infinitoa dala esaten dutenik ondogabea dituko nioke. Liburua ez da luzea, liburua da infinitoa. Egileak eguneroko errealitatean jarri du arreta, liburua osatzen duten 16 ipuinak idaztean. Eta horrela, errealitatearen gainean mantu bat bota du zenbait gauza estali edo azaleratzeko, umorearen eta seriotasunaren arteko ertzean. Hondarribiko alardearen egunean, irailaren 8an, labankada sartuko diote konpainia mistoan desfilatzen ari den emakume bati. Ane Zestero, ertzaintzako detektibeari egokituko zaio, krimenaren korapiloa askatzea. Ipuin bilduma, eleberria eta saiakera literarioa nahasten dituen liburu honek, 71 pasarte biltzen ditu, 3 udatan zehar gertatzen direnak. Xomorro ezberdinek egingo dute batetik besterako zubilana, memoriaren eta esperantzaren arteko ariak josiz. Moby Dick liburuan itsasontziak egiten duen bidaiaren antzekoa egin dezake irakurleak liburuarekin. Hasieratik jarraitu bere lerroan, eta liburuaren itsasoak daraman lerro horretan jarraitu bukaeraraino. Hala ere, badakigunez mundua biribila dela, azkenean gertatu liteke lineala zena, zirkularra izatea eta berriz egotea liburuaren hasieran. Liburu egokia da, bigarren aldiz irakurtzeko eta beste modu batera ulertzen dira gauzak, baina beste aukera bat ere bada, eta hori ere gomendagarria, eta da edozein tokitatik heltzea. Alegia dana lerro horretan jarraitu beharrean, puntu bat hartu, gero saltatu bukaerara, bukaeratik erdira, eta kapitulua nahiko solte irakurri ditezke. Liburuak berak ere ez zuen izan erresa bidaia, ze hasieran ez zuen arrakastarik izan, bat ere arrakastarik ez, nahiko etxipen larria sortu zion egileari, eta handik urte desentetara hasi ziren idazle batzuk famatzen, eta gaur egun guztiz aitortu eta dago nobelarik handienetakoa dela, garai guztietakoa, eta bereziki Estatu Batuetako literaturan. Eta, bueno, bukatzeko hala ere, lekuak aipatu ditugunez, hemen eta han nundik heldu bidaian, zatitxo bat irakurriko dizuet, Ismael narratzaileak bere lagun berri egin duen Kikuiji dedikatzen dion kapitulotxuan. Hortarako katalejoa behar ditut, largabistak. Kikuijek rokoboko zuen sorterri, mendebalde eta hegoaldera jo eta han urruneko uarte bat. Ez dator inungo mapatan, benetako lekuak inoiz ez datoz.